atal honetan amatasunari buruz hitz egingo dugu. Amatasuna da zera horiek. Emakumeek erditzen dutenean, erditu edo tutela edo akogimiento hartzen dituztenean umeak dauzkaten eskubidea. Kasu honetan, zera hori bere kabuz egiten badu lan autonomoa delako edo beste enpresa baterako lan egiten badu, lana mantentzen zaio eta pertsona horri, emakume horri, errespetatuko zaio zera horiek dagozkion egunak. Gaur egunean emakumeek 17 aste dituzte, luzatu aldira zera horiek bikiak baldin badira, zera ospitalean egon behar badira ume horiek, egon badaude salbuespenak hori luzatzeko. Bai edo bai, lehenengo 6 aste, amak hartu egin behar ditu, erditu bezain pronto, 6 aste horiek ezinbeste dira hartzea. Eta hurrengo beste 10 aste, tartekatu alditu amak.